Ororbiara gerturatu gara, Oltzalekuko instalakuntzetara. Hemen egiten du lan Egoitz Carrion entrenatzaile pertsonalak eta berak kontatuko digu zertan datzan bere lana eta ze onurak dituen osasunerako. Bueno. Hemen hau dago pilotarien eta kirolarien, zakit, podium bat bezala dirudi hau. Laso, Eskiro, Zaimar, Agirre, Martínez de Irujo, gero hemen. Gero Ororbia ondokoa, Iberoko denez. Eta bere Egoitz hemendik dagoen, zakit? Bai, hemen dago, Egoitz jauna, zer moduz? Ongi eta zuek. Ongi, oso ongi. Bai, hementxe, torri gara ikustera, zure lantokia da, azkenean. Bai, hementxe Oltzalekun. Hemen denetatik dugu, egia da, gimnasio poli bat dugula hor, baina zorionez, frontoi eder bat dugu hemen, guretzako gainera, pelotari asko etortze dira honera entrenatzera, futbolariak ere, baina, pelotariekin, kasu hontan, ez bakarrik korrika eta desplazatzeko zona bat dugu, baizik eta gainera frontoi bat dugu, egoera errealago bat egiteko ere. Beraz, zure lantokia edo ofizina da gimnasio bat? Hori da. Eta frontoia. Eta frontoia, hori da. Eta horregatik aukeratu zen Oltzaleku. Hori da ideia. Lineatik hurbil baita ere, ez? Bai, egia esan, jende askok esaten du ez, akaso Iruñeko edozein gimnasiora joteko aparkatzeko ere lanak izaten dira. Kotxe hartuta hemen 10-15 minututan hemen zaude, aparkatzeko erraz, gainera jende gutxi, batez ere goizetan lasai egoten gara, jende gutxi egoten da. Así que, guzti hau kasi guretzako dugu, ez, zorionez. Eta hemen ederki gaude bai. Eta zenolako zabalera behar duzue praktika egiteko, ez? Gimnasioan, adibidez, imaginatzen dut, makinak eta aparailuak eta beharko dituzuela, baina gero, adibidez, hori desplazamenduak edo egiteko behar duzue toki nahiko zabala? Bai, normalean bai, adibidez, pelotaren kasuan egia da, frontoi bat, egoera erreal batean gaude, orduan, hau lantzeko nahikoa dugu, akaso futbolariekin espazio handiagoa bat beharko genuke, esprinak egiten dituztelako, zelaiak handiagoak direlako, baina egia da oso gimnasio gutxik Nafarroan hori da, olako zonak dituztela. Orduan, guretzako behintzat olako espazio batekin nahikoa dugu, hemen 7-8 personaldi berean egoten dira desplazamenduak, abiadurako ariketak egiten, eta guretzako hau nahikoa eta soberan. Primeran. Bai. Eta hor dagoia ikusten dugu ez gimnasioa, ez? Dagoela jendea atope lanean. Bai, gainera, gimnasiotik kristalera horrekin frontoia ikusten da. Niretzako ere, erraztasun handia da, askotan, bi taldetan banatzen baldin baditut lanak egiterako, gimnasiotik kontrolatzen ditu gimnasiokoak eta baita korrika hemen egiten daudenak. Zuzentzen dituzu barrutik, ez? Bai, eta askotan zuzendu izan ditut, handik orkestako zuzendari bat bezala, orain atera, zuek anasi ezakize, erokeri pixka bat izaten da, baina, kristalera horrekin, jendeak ere nik uste, pilotari profesionalak etortzen dira honela entrenatzera, eta disfrutatu egiten dute, herrian ere eta zonaldean komentatu egiten da pelotariak honera etortzen direla, eta nik uste Oltzalekurako eta ingururako ere nahiko polita dela guzti hau. Bai, egia da ez, kuriosoa da ez, elkartzen zarenean ez, jende arrunta, herriko jende arrunta, eta batean agertzen da, telebistan ikusten dituzun. Hori da, bai, eta emakumeak hemengo klase askotatik atera egiten dira, pelotariek ikuste dituzte, eta esaten dut, atzo telebizioan ikusi nituen, ezakize, edo, Itziarrera, tabernara, amaiketakora joten direnak ere ikuste dituzte sartzen, eta nik uste horrek ere, aberastu egiten duela, ez, herriko giroa. Bai, ikusi ditugu hor, ezakit, ikusi alditugu, ezakit zenbat entrenatzen dituzun, horietako zenbat, ez? Bai, batzuk bai, mordoska bat, bai. Agirre, Salsamendi, Laso, ezakit zer. Salsamendik eta, Zabaleta ere hemendik dabil arratsaldetan entrenatzen dute, ez duten nerekin entrenatzen. Nerekin Laso, Eskiroz, Agirre, Alduntzin, eta beste batzuk ere falta dira, baina guzti horiek entrenatzen duten nerekin. Jon Mari Ezkurrenak ere, profesionala dela nerekin entrenatzen du, eta hori, batez ere ikusten Maria Ezkurrenaren kamiseta behar dugu, hemen ez dago tokirik, behar dute, hori da, bai. Podiumean ezagit, beste pareta bat, ez? Hori da, bai. Hemen, Irujo ere hemendik pasatu izan da, Sánchez eta Espinal arratsaldean entrenatzen dute trinketean, Sánchez txapeldun handia da, Espinalek ere txapela batzuk ditu,
Ba hori, batez ere pilotari lotutako jendea etortzen da, bueno, juntatu gara azken denboraldian hemen, bai? Primeran. Bai, Eta orain ezagutu beharko dugu gimnasioa, ez? Hori da, bai, hori da gure oinarria, gure baluartea, hor sortzen ditugu lan guztiak, gero beraiek ongi jokatzeko eta errendimendu bana izateko, eta nahi baduzu joango gara, gora? Guazen ba. Venga. Hau da, zure ofizina. Hauxe da gure txokoa. Perfecto. Bai. Mendik hasita ikusten duzu hemen hasieran ditugula kardioko makina kardiobaskularrak. Bai, korrika eta bizikletan ibiltzeko. Hori da. Hau ez dugu, guk behintzat ez dugu asko erabiltzen, baina, kaleko jendearen dako, askotan, guraldiagatik edo lokesea, hemen ibiltzeko, korrika egiteko, izerdi pixka bat egiteko behin indarreko lanak bukatuta, ederki daude, ikusten duzuenez makina asko daude, eta parte hau oso polita da. Askotan ere, rekta guk erabiltzen dugu desplazamendu batzuk egiteko, askotan bera joan beharrean desplazamenduak oso motzak balin badira eta batez ere linealak, norabide aldaketarik gabe, espazioa erabiltzen dugu, inori molestatu gabe, egia da sarrera dela, eta hori ere kontuan izaten dugu, baina hori. Eta bietzen dituzue tarteak hor, jende asko ez dauden momentuak. Hori da, goizetan, gu 10 aldera etortzen gara, 12 arte egoten gara, egia da, igual goizeko ordu hoberenak direla, baina hemen nahiko lasai izaten da, ikusten duzuenez, igual jendea egoten da beti, baina igual gure ordutan, ezagit, ikasi duten ere onera etortzen garela, eta moldatu egin dutela beraien ordutegia, baina, nik uste denontzako tokia badagoela nahikoa, jendea hemen oso atsegina da, herrikoa, eta ez dugu inoiz arrazorik izaten. Primeran. Eta horiek ja indarra lantzeko makinak, ez? Hori da, hemendik aurrera ja indarra lantzeko makinak daude. Hemen egia da, 4-5 makina daudela, makina gidatuak, isozinetikoak deitzen direnak, eta hemen mugimenduak makinak berak erakusten dizu, eta lesioen kasuan asko erabiltzen da, berriz ere ikasketa edo ikaskuntza prozesu bat egin behar delako mugitzerakoan eta indarra lantzerakoan, baina egia da rendimendu aldetik eta gero ja lesioen fase bat pasata, zona librera joaten garela, hor pesak, barrak, mankuernak denatek ditugu, estabilitatea lantzeko. Gidarik gabe, ez? Inbesterako gidarik gabe. Egoera errealago batean lantzen dugu, eta hortxe ditugu ere poleak, asko erabiltzen ditugunak, koreko ariketa asko egiteko, goiko atalerako ariketak egiteko, eta honek ere nolabait gidatu egiten zaitu, baina aldi berean askatasun bat ematen dizu edozein mugimendu egin ahal izateko. Baina, teknika ere garrantzitsua da jakitea, ez? Batzutan bestela, igual, modu librean joaten gara eta gauzak gaizki egiten ditugu, ez? Eta gero lesioak datozte. Hori da, hemen bi gauza garrantzitsu daude. Egia da, bi korriente daudela, batzuk importantzi handia ematen diote teknikari, eta beste batzuk aldiz teknika minimo bat izan da, edozein mugimendu egiteko aukera ematen dute, ez? Ni, bigarren aldetik joaten naiz askotan, ez dut teknika depuratu bat eskatzen, ez naiz horren puritano horretarako, baina minimo batzuk egon behar dute, eta behintzat gure ikuste hutsarekin ikusi behar dugu persona egiten ari dena gure eskakizunei moldatzen dela, ez? Eta horko zati hori ez, libreagoa baita ere diru ezak zer diren hauek, egoitz? Bai, begira. Hemen espaldera batzuk ditugu, guk batez ere erabiltzen ditugu gomak lotzeko, gomekin, gomek tensio... Horietako gomak edo. Hori da, holako goma hauek egiten dutena da, hasieran ez digute apenas tensiorik egiten, baina segun eta mugimendu zehatz baten ze puntutan landu nahi duzun, honek zenbat eta gehiago luzatu, tensio gehiago ematen dizu. Diferentzia dauka horrek polearekin, poleak beti tensio bera ematen dizu hasieratik bukaeraraino, honek aldiz, mugimenduaren beste parte batean enfatizatzeko aukera ematen dizu. Eta, beti ere saioak hasten ditugu olako aparatuarekin, rodilloekin edo ruloekin, bakoitzak bere gorputzari masajeak ematen dio, liberazion miofastial deitzen dena, ez, giharra kubritzen duen zuntz hori lasaitzeko pixka bat, horrek, beti beroketa bezala edo aktibazio bezala oso ongi etortzen zaie kirolariei. Eta gero hemen ditugu gure gauza txikiak, ez? Gure konoak, gure goma gehiago,
minivan hauetakoak, Eskailera hauek, ez baloia. Hori da, baloiak asko erabiltzen ditugu, batez ere pilotariekin paretera botatzeko, eta zakuak, inestabilitateko aparatu hauek, kuinak ere, apoioak ongi gestionatzeko edo orpoa ongi klabatzeko asko erabiltzen duguna. Etorri barko gara beste egun batean ikusteko praktikan nola jartzen den guzti hau, ez? Hori da, bai, guzti hau gero, martxan jartzen dugu, ez? Material guzti honi salida ematen diogu, eta hoxe. Eta, gure oinarria esan dugu gimnasioa dela, indarra dela, eta niretzako indarraren euskarria barrak eta mankuernak dira, ez? Pisu librea. Hemen, sentadilla, presbanka, kargadak eta olako mugimendu basikoak batez ere indarra eta potentzia ematen dizkigutenak lantzen ditugu. Hemen disko ugari dugu, naiz eta batzuk disko guztiak erabiltzen dituzten fuerte daudelako, baina, hau da daukagun guztia. Baina nola jakin baita ere, ze pisu hartu asterakoan, ez? Batzuk igual esate dute, animatuko naiz ez dakizen batekin. Baina, hasi bar gara oso gutxirekin, ez? Progresiboki. Gure kasuan gaur egun, teknologia dugu horretarako, guk erabiltzen duguna da enkoder moduko bat, aparatu bat da, barra ze abiaduratan mugitzen dizu, markatzen dizu, eta horrek ematen dizu indikadore bat zenbat pisu mugitu behar duzun. Hau da, zein den zure topea, eta horren arabera portzentaje bat ateratzen dugu. Gainera, gaur egun zientziarekin badakigu, segun ze portzentaje erabilita, ze ondorio dakartzan horrek zure indarrean eta zure gorputzean, orduan, hori erabiltzen dugu. Egia da, ez dagoela edonoren esku hori, horretarako erabiltzen dugu sensazio bat. Eta bai errendimenduan eta baita osasunean ere sensazioak antzekoa izan behar du. Guk pisu bat hartzerakoan, gutxi gora bera, 4 errepikapen eginda, 5 errepikapen eginda, pensatu behar dugu, zenbat egiten alditut, zenbat gehiago egiten alditut. Eta normalean egiten dugunaren dobleak behar du. Hau da, nik 4 errepikapen egiten baditut, sensazioa izan behar dut beste 4-5 errepikapen egiten. Egin alditu dela. Bestela, esaten badut, 4 errepikapen egiten alditut, baina beste 20 egiten alditut, pisua igo behar dugu, intensitate minimo behar du. Perfecto. Eta askotan beti, jendeak asko lantzen dugu, trabajar al fallo, ez? Pisua gehiago mugitu. Ez dut inoizu lertu hori, trabajar al fallo ze da? Hori da pisu bat hartzea, eta gehiago mugitu ezin arte, errepikapenak egitea. Horrek egia da, hipertrofiarako, fuerte egoteko, edo, esperientzia handia duen jendearen dako, oso erabilia dela, ez dut ona dela esango, baina oso erabilia dela, baina kasu gehienetan ez da ez ona, ez da beharrezkoa ere. Igual jongo gara txokolasaiago batera hitz egitera pixka bat onurei buruz, zer den ona, zer ez den ona, eta nola egiten duzun zuk lan. Bai, noski. Venga, guazen. Guazen gure txokoa montatzera. Hemen txegaude egoitz orain entzuteko prest, zertan datzan lan hau, zehazki, zein den baita ere zure filosofia edo zure egiteko modua, eta onurak, ez? Behar ditugu jakin baita ere onurak osasunerako bestela ez dugu ez ere egiten, ez? Bai. Esan bezala, gaur egun mortalitatearen indikadorea handienetako bat ze indar kantitate dugun jakitea da, eta, normala da, ez? Azkenean, askotan funtzio hitza erabiltzen dugu, entrenamendu funtzionala ezagitze, eta berez funtzioa da gure bizitza errealari aplikatzen diren mugimenduak egitea, ez? Eta mugimenduak egiteko guk indar kantitate jakin bat behar dugu. Oraintxe bertan, zuta biek bola hontatik jaikitzeko indar kantitate bat behar dugu, eta ez bakarrik indar kantitate jakin bat, baizik eta indar hori denbora kantitate murriztu batean egin ahal izatea, bestela gu mantxo zutitzen hasten bagara ez gara kapaz egiteko. Horretxegatik, indarreko lana klabea da gure egunerokotasunerako, eta batez ere indar galera bat ematen dela kontuan hartuta adin batetik aurrera, eta batez ere 3. adinean, areta garrantzitsuagoa. Hori gertatzen da baita ere askotan, ez? Adin batetik aurrera daudenak normalean ez dira gimnasioetan eta ikusten, ez? Igual paseotxoak edo piztinara edo joaten dira ez igeri egitera, ez nire ingurukoak ala ikusten ditut, baina gero indarra ez dut hainbesterako lantzen, ez? Bai, hori egia da, eta egia da igual orain gazteak garen ontzat edo direnentzat... Garen ontzat. Urteak aurrera doaz. Normalizatu dagoela gimnasio batera jotea, baina 3. adinean akaso ez. Eta batez ere
hemen inguruko herri txikietan ere asko nabaritzen da hori, ez? Igual, hirian normalizatuagoa dago, hemen herrietan egia da gure bizi modua aktiboagoa dela eta horrexegatik ez dugu horren beste falta motatzen mugitzea edo gimnasio batera joatea, baina adin batetik aurrera beharrezkoa da eta bueno, esaten dugun bezala, ez bakarrik gehiago bizitzeko, hori ez baita helburua, baizik eta gure bizi kalitate on bat mantentzeko bizi garen urteetan zehar, garrantzitsuago da. Askok esaten dute, ez da gure helburua ez da asko bizitzea, baizik eta ongi, ez, edo osasuntsu eta gazte hiltzea ahalik eta beranduenen. Eta adibidez, bai, igual herrietan ikusten dira gehiago, ez dakit hor landa ere mutan, ez, patatak edo dena delakoa jartzen edo azadarekin edo, eta orduan hor baita ere indarra lantzen ari zara, ez? Osea, modu baten edo bestean, igual... Bai, eta hori ongi dago, demostratua dago ere bizikalitate hobeago bat ematen dizula horrelako lanak egin izanak ere, baina egia da, horrelako lanak ez daudela kontrolatuta. Hau da, zuk lan egiten duzu, zure landaren mugak edo zure baratzen beharren arabera. Eta zer gertatzen da gimnasioan, hemen profesional batek planifikatutako eta estrukturatutako lan bat egiten ari zarela. Eta zuri moldatua gainera. Eta orekatua, ez? Hori da, zure gorputzak behar dituen eskakizunetara moldatua. Orduan, seguruagoa da, efikazagoa da, eta horrek ere urteetan zehar lan hori mantentzeko aukera ematen dizu. Eramangarriagoa delako, eta askotan, esan genezake, ez bakarrik indargalera bat ematen dela adinarekin, baizik eta egia da ere, gure biziturak aldatu egiten direla, eta erosotasun hori gehiago bilatzen dugula urteekin, etxean gelditzeko, sofan gelditzeko, ohitura aldaketa horiek ere, nabaritu egiten dira. Gero baita ere igual, egia da baratzean egiten den lana, edo landa eremuan egin ohi den lana igual basatiagoa dela, ez diote. Esa ez dela oso teknikoa ez eta oso igual kontrolatua, ez? Orduan agian ere lesioak ekarri ditzazke, ez? Indarra lantzeko modu hori, ez? Bai, eta kirolari askokin pasatzen da. Lehengoan nik entrenatzen dudan pilotari bat baratze bat du eta ez dakit zelan egiten ari zen lehengoan, eta etorri zen bizkarreko min batekin, paliza handia hartu zuelako baratzean. Gaztetan pasatzen bada, imaginatu hirugarren adinean edo jende helduan. Orduan, honek ere, baratzeko lanak egiteko euskarri edo oinarri on bat ematen aldizu eta baratzeko lan hori horren gogorra ez izateko honek lagundu egiten du, gimnasioak lagundu egiten du. Eta adibidez, indarra lantzera datorren pertsona bateri, ez? Esango zenioke lehen aldiz, ez? Indarra lantzera datorren bateri, esango zenioke edo gomendatuko zenioke entrenatzaile pertsonal bat hartzea, pixka bat, behintzat ezagutza handiago bat edo teknika handiago bat edo egokitzapen hobeago bat eskuratzeko? Bai, dudarik gabe. Batez ere, hasieran mugimenduak ikasteko eta gorputzaren kontzientzia hori edo ezagutza hori izateko. Gero hortik aurrera egia da, base bat edo oinarri bat hartzen duzularik, zure kabuz moldatu zaitezkela, baina hortik aurrera ere, progresio bat behar du, eta guk, kaleko jendeak akaso progresio hori egiten ez daki, hori egia da, eta gero, erakargarria izateko edo gimnasiorako atxikitasun hori izateko variabilitate bat egon behar du, hau da, estimulo ezberdinak jaso behar dituzu, eta norberak ere, oinarri txiki batekin, variabilitate hori bere entrenamenduei ematea zaila da. Inork ez du, esan genezake gure lana igual infrabaloratuta dagoela, inorrez da medikuaren era joaten eta berak ematen du diagnostikoa, medikoak ematea guzti dizu, eta gure kasuan iguala beharko luke. Eta nola aldatu daiteke adibidez pertzepzio hori, ez? Gure gorputza lantzeko edo gure gorputzari behar duena emateko pertzepzio hori? Pertzepzio hori, ulertu nauzu, ez dakit oso ondo azaldu nahi zen, ez? Baina diot esan duzuna, ez? Oso presisoa da, ez? Ez dugula gure diagnostikoa egiten. Orduan, gure gorputzak behar duenaren diagnostiko hori aldatzeko pertzepzioa nola egin genezake? Nik uste, ulertu behar dugun lehendabiziko gauza da,
gure gorputzak baduela kapazitatea gure lesio edo gure gaixotasun propioak sendatzeko. Vale. Eta gure gorputzak gaitasun hori ez balen badu, kanpoko botika batek kapazitate hori izatea oso zaila da. Hau da, gure gorputzak prozesu kuratibo hori badaki egiten. Baina guk estimulo horiek eman behar dizkiogu eta mantendu behar ditugu. Noski, nik ulertzen dut asko zerrezagoa dela pastilla bat hartzea, egunero ordubeteko kirol saio bat egitea eta konpromezu hori egitea beharrean, ez? Eta horrexegatik, bueno, errezena hori da. Baina ulertu behar dugu, gure gorputzaren lesioak edo gaixotasunak sendatzeko gure gorputzak kapazitate hori baduela. Orain hori ikusten da baita ere, ez, orain osasun bidean edo lesioen ostean, ez, operazioen ostean oso mantxo dijoala realitazioaren kontu guzti hori, ez, egoera den modukoa delako, ez? Eta ikusten zaio jendeari sendatzeko prozesuari oso mantsoagoa dela, ez, edo... Bai. Eta ez hori bakarrik, baizik eta alde batetik botikak dakartzan bigarren mailako ondorioak, ez? Eta batez ere, kirola praktikatzeak ez bakarrik fisiologikoki, baizik eta ere psikologikoki dakartzan onurak, ez? Duela gutxi nire aitak istripu kardiobaskular infarto bat izan zuen, eta bueno, askotan infartoek dakarte ere arazo psikologikoak edo depresio egoera txiki bat, eta errehabilitazioa egiten hasi zenetik bere egoera psikologikoa, ez bakarrik fisikoa, baizik eta egoera psikologikoa ere asko handitu da. Harremanetan jartzen zarelako beste personekin, zurekin batera kirola egiten ari den jendearekin egoten zarelako, eta horrek ere motibatu egiten zaitu, eta aurrera jarraitzeko eta txikitasun hori izateko ere asko laguntzen du. Bueno, eta hormonak berak, ez? Osea, baita ere, kirola egiten duzunean, serotonina, dopamina eta guzti hauek, ez, gora egiten dutelako, ez? Eta hori ja, ateratzen zara, ez? Hori da, hormonas de la felicidad esaten direnak, ez? Ikusi da, intentsitate altuko saioak egiterakoan, balantze hormonal hori asko handitu egiten dela, adibidez, serotonina mailak kirola egin eta hurrengo 2 ordutara oraindik handituta mantentzen direla, orduan askotan guk kirola egiten dugu eta ateratzen zara superhéroe bat ematen duzuela hemen, segunetan. Orduan, bueno, alde hori ere oso garrantzitsua da bai. Eta, ze uste duzu, batzutan ez, jende asko esaten du orain, jendea gimnasioetan oso bakarrik dagoela, ez, kaskoak jarrita eta bakoitza bere bolara. Uste duzu hori onuragarria dela edo egon beharko dirateke beste dinamika batzuk gimnasioetan edo... Bueno, nik uste hori ja egunerokotasuneko tendentzia bat dela. Ez bakarrik gimnasioetan kaletik ere jendeak asko ekin joaten da. Polita da harremanetan izatea eta, de hecho, klase gidatuetan eta hori asko sustatzen da eta horregatik daukate gaur egun duten arrakasta, ez? Egia da jende disiplinatua edo kanpoko laguntzarik edo harremanarik beharrez duena gimnasioak asko egin joaten dela, eta ez dut gaizki ikusten ere, nik ere adibidez kirola askotan horrela egiten dut. Bai, nik ere, musikak ere asko laguntzen du, eta hori demostratua dago, nola balantze hormonala ere musikaren errefortzuarekin ezberdina izaten aldela eta positiboa izaten aldela, eta, bueno, ez dut gaizki ikusten. Bakoitzaren personalitatearekin heldu da hori, eta, bueno, ongi ikusten dut ere. Bai, egia da, batzutan gimnasiora joateko momentua ez, edo gimnasioak batzutan direla, oso igual lan kaotiko duzunean edo, denboratxo hori, errutina ez finko bat duzunean ez, denboratxo tarte bat hartzen duzula, zure momentua eukitzeko ez, eta gian, igual, egun oso eramaten duzu, ni bezala ez, hemen jendearekin hitz egiten, eta behar duzu isiltasuna, hori da, bai. Jartzen dituzu kaskoak eta kontzientziaren parte horretan ere, ariketa egiterakoan zure gorputzean bakarrik eta atentzio guztia zure gorputzean izateak ere asko laguntzen du pertzepzio hori izateko. Osa, beharrezkoa da baita ere, atentzioa gorputzean jartzea eta ez beste gauzetan. Bai, eta segun eta ze ariketa diren, adibidez, giharrak ez dira bakarrik mugitzen, seinale bat behar dute garunetik, eta bueno, guk segun eta ze ariketa batez ere potentziakoak egiterakoan ere, askotan kirolariei isiltasuna eta konzentrazioa eskatzen diegu. Beharrezkoa delako, konexio hori indartu ahal izateko. Eta zer nolako onurak ikusi dituzu edo aldaketak, ez? Osasun aldetik edo zu egiten duzu gehien bat lan gainera hori kirolarik profesionalekin eta lesioen ostean, ez? Errehabilitazioa behar duten horiekin, ez? Orduan, zer nolako
onurak edo aldaketak ikusi dituzu haiengan? Bueno, indarreko lanak beti ematen digu bizikalitate handiago bat, baina kirolarietan ematen diguna da alde batetik lesioen prebentziorako euskarri edo oinarri asko hobeago bat, eta gero errekuperaziorako, eta hau oso garrantzitsua da, demostratu izan da, indar mailak handiagoak direnean, pertsona batek konpetizio bat pasata, jaso duen paliza edo estres mekaniko hori txikiagoa izan daitekeela indar mailak handitu ahala. Orduan, alde batetik, lesion prebentziorako, bigarrenik errendimendurako noski, azkarrago mugitzeko, eta errekuperaziorako ere kirolarien kasuan oso garrantzitsua da. Eta batzutan, ikusi da baita ere horrelako, adibidez esatea, ezakit, medikuak, ezin izango duzu zera egin, eta gero kirolaren bitartez eta mugimenduaren bitartez gauza horiek lortzea? Bai. Guri jende asko etortzen zaigu medikuarenetik, esanez, medikuak bakarrik bizikletan ibiltzea edo igeri egitea permititzen diola, ez? Eta askotan ez da horrela. Kasu horretan, nik uste medikuen partetik ere laguntza bat egon beharko lukeela, esanez, joan profesional baten gana, profesional horrek jakingo du ze estimulo jasotzen aldituen zure gorputzak bere, noski, medikuaren gomendioekin eta medikuak limitea markatuta, baina medikuak, eta batez ere, kaleko medikuak, deportiboak ez, baina kaleko medikuak, ez dute gaitasuna gimnasioko estimuloak preskribitzeko, ez nola bai. Horretarako gu gaude, horretarako guk ikasi dugu, eta horretarako jendeak gure eskutan jarri beharko luke. Claro, horretarako ez da, ditugu espezialista pilo bat, ez? Programa hau ere horretarako egin genuen profil oso anitzekin, ez? Azkenean ez da berdina nutrizionista batek esango dizuna, izain batek, mediku batek, entrenatzaile pertsonal batek, musikoterapeuta batek, ez? Azkenean aipatu duzulen musika, ez? Osea, musikak ere badu bere osasunerako onurak, ez? Orduan, egoitz oso interesgarria, ez dakit zerbait geratu zaizun hor esateko. Ez, nik uste dena esan dugula, gomidatzea jendeari ere indarra lantzera, gimnasiotara jotera, edo behintzat indarra lantzeko edozein esparrutara jotea, profesionalen eskutan jartzea, beti ere, eta beti esaten duguna, mugimenduak bizia ematen digu, bizikalitatea ematen digu, eta mugitu gaitezela, edo nola, baina mugitu gaitezela. Eta egoitz, lesio bat pairatu duen pertsona bat etortzen denean, ze begiratzen duzue, zenolako plangintza egiten duzue? Bueno, normalean lesionatu asko onera etortzen dira fisio batetik edo mediku deportibo batetik pasatu direnean, eta asko egartzen dute txosten bat, esanez, ze pasatu zaien. Baina egia da hori, misterio bat dela, askotan lesioak ez dakigulako nondik etortzen diren. Eta askotan jote gara, urratsak aurrera emanez edo palos de ciego esaten den bezala emanez, lesioaren motibo haundienarekin edo garrantzitsuenarekin topatu arte. Orduan, izan daiteke lesio bat argi izatean nondik etorri den, gesto batetik etorri delako, baina lesioak askotan etortzen dira deskonpensazioengatik. Horretarako jakin behar dugu pertsona horrek bere azkeneko 5 urtetan adibidez ze lesio izan dituen, nola errekuperatu egin zen, zertan egiten duen lan, bere egunerokotasunean ze ordutan joaten den lotara, ze ohiturak dituen, zeintzuk diren bere afizioak, horrek informazio asko ematen digu. Zergatik, egiten dugulako gure buruan, pertsona horren profil bat edo eta hortik aurrera esan dezakegu, pertsona honek hau egiterakoan, bere giardura nola mugitzen da egunerakotasunean. Eta horrek ja, lehendabiziko perfil bat egiteko balio digu. Hortik aurrera ja esplorazio fisiko bat egiten dugu. Hau da, test batzuk egiten dizkiogu malgutasuna, mugikortasuna, indarra neurtzeko, eta hortik aurrera ikusten dira deskonpensazioa. Orduan, zuk egin duzun lehendabiziko profil horrekin eta esplorazio horrekin, normalean, bat datoz, eta esaten duzu, nik uste hemendik datorrela. Eta hasten zara hori probatzen. Horrek ez du esan nahi, hori denik. Eta behin hasita, kontuan izan behar dugu ere, segun ze persona den, zenbat urte dituen, ze indar maila duen, estimulu batzuk edo beste batzuk eman behar dizkiogula. Nik zuri ariketa bat egiteko esaten dizut,
eta estimulo bat ari naiz ematen zure gorputzari, baina ez dakit Ze gertatuko den edo... Ze gertatzen ari den denbora errealean zure gorputzean. Nola dakit, zuk ematen dizkiazun sensazioekin, bihar nola zauden, lesio horren mina adibidez murriztu egin den, edo inflamazio bat dagoen eta estimulori gehiegizkoa izan den. Orduan, bueno, horrazten da joku niretzako oso polit bat, baino zaila da ere, lehendabiziko pauso hori ematen. Behin hasita eta behin arazoa zein den aurkitu duzula, asko zerrezagoa da, gauzak, asko hobeki planifikatzen aldituzun, eta behin jakin da zer pasatu den, hasten zara planifikatzen egun honetan hau egin behar dugu, beste egun honetan hau, eta beste egun honetan hau. Claro, hori egia da, ez tetris moduko bat da, ez? Piezak enkajatzen diren arte, psikologo batek egiten duen moduan, ez? Osa, zu azaltzen dizkiozu zure arazoak edo ze gertatzen zaizun, baina ezak igual hori nondik datorren edo nola landu daiteken, ez? Frogatzen joaten zarete. Hori da, eta askotan, zu lesio bat tratatzen duzu, hasten zara lesio hori sendatzen esan genezake, persona hori kirolaria izan da berriz ere pixkanaka bere kirolean hastera bidaltzen duzu, eta batean beste lesio bat izaten du. Eta esaten duzu, lesio hontan enfokatu egin naiz, sendatu egin dugu, baina beste parte hau ahaztu dugu. Eta beste parte hau ahazteagatik ere, beste lesio bat suertatu da. Orduan, hor gauza asko daude kontuan izateko, eta badaude personak tendentzia handiago dutena lesionatzera, beste batzuk tendentzia gutxiagoa edo gogorragoak direnak. Orduan, persona hogeitza mundu bada, eta horrexegatik horren garrantzitsua da, profesional baten eskutan egotea eta lesioen kasuan gauzak individualizatuak izatea. Claro, eta deskonpensazioak edo aipatzen dituzunean, imaginatzen baita ere, igual gure egunerokotasunean nahi gabe, ez lantzen dugula zati bat gehiago bestea baino, eta inkluso igual daukagula sorbalda berago bestea baino, eta igual ez gara konturatzen, eta horrek igual dakar ez dakit zer. Edo lesio bat izan dugula batean, eta orduan bestea igual, landu du gehiago eta dago igual apurtzear baita ere, ez? Hori da, bai. Gure egunerokotasuna deskonpensazioak dira. Eta hortan alternantzia bat egon behar du. Deskonpensatu egiten naiz, baina berriz ere konpensaziora bueltatzeko kapaz izan behar naiz. Beti deskonpensatzen egoten ba naiz, azkenean gure gorputza deskonpensatu egiten da. Hau da, ez du esan nahi gure mugimenduak beti higienikoa izan behar duenik, baina beti ere higienikotasun horretara bueltatzeko kapaz izan behar naiz. Orduan, horretarako asko erabiltzen dugu guk arnasketa. Arnasketa baita egunero, segunduro egiten dugun gauza bat eta txiki-txikitatik ahaztu egiten zaigu arnasa ongi hartzea. Horrexegatik gure saio askotan arnasketekin hasten dugu. Arnasketa egoki batek korearen edo gure gerriaren muskulatura profundoena, intrinsekoena lantzeko kapazitatea ematen digu eta horren aktibazioarekin ja gure gorputza hobeki mugitzen da eta lurrarekin mugitzeko korrika egiteko edo zertarako askoz hobeki harremanetan jartzen da. Eta arnasketaren kontua, hau da, badago zerbait oso erresa azaldu daiteken, hau da, hartu behar duzu beti, adibidez, pesak edo hartzerakoan, ez? Egin behar duzu suabe eta gero azkar, suabe eta azkar edo, ez? Orduan, arnasketarekin berdin da beti, suabe hartzen duzunean, bota edo hartu edo, badago teknika hola erraz bat, ez dakit azaldu nahi? Bai. Bueno, berez, arnasketak ematen diguna da ritmo bat. Orduan, indarreko ariketa gehienetan, batez ere, goiko atalekoak, arnasketa ritmiko bat mantentzearekin nahikoa da. Hau da, horrelako ariketatan ez da horren garrantzitsua arnasketak nola izan behar duen. Baina, arnasketak batez ere ematen diguna da oinarri bat, asterako. Orduan, horregatik, muskulatura profundoena aktibatzeko egin behar duguna da arnasa hartu tripa beteta, eta normalean gure tendentzia beti izaten da bularra betetzea arnas hartzerakoan, gure arnasketa oso torazikoa delako. Eta kontrakoa bilatzen dugu hemen. Toraxa oso inflatuta izaten dugu, eta guk bilatzen duguna da expansión posterior deitzen dena. Eta horretarako hartu behar dugu arnasa tripatik, tripa beteta, eta gero botatzerakoan guk globo bat puztu egiten dugun bezala, arnasa sakon bota behar dugu, arnasa era bat ustuatzen. Hori egia da ez digutela asko, eta arnasketa diafragmatikoa edo hori da, ez? Arnasketa diafragmatikoa. Eta hori antzerkian adibidez baita ere edo arte eszenikoetan asko lantzen da, baina hori da landuta ez dagoen zerbait eta ematen gizu kriston potentzia arnasketa modu hori, ez? Hori da, eta gaur egun gero eta indartuagoa dago
arnasketa dela edozein entrenamenduren oinarria. Eta emate dut tontakeri bat, eta askotan arnasketaren kontua igual relazionatzen dugu espiritualitatearekin edo meditazioarekin, eta ez da hori, ez da helburu hori. Horrek ere bere garrantzi izanen du, baina ez da gure lana, gure kasuan da, arnasketa egoki batek edozein ariketa egiteko abia puntu polit bat izan daiteke. Ba, mila esker Egoitz, Bai, zuei. eta hurrengora arte. Oso ongi, eskerrik asko. Ba, hau izan da guztia gaurkoz. Egoitzekin plazer hutsa izan da, baina ni gogotsu geratu naiz ikusteko nola tramankulo guzti horiek praktikan jartzen dituen. Beraz, nik uste bueltatu beharko naizela. Momentuz, deskubritu dut, hau, eskuasa dutena ere holtzalekun. Jarraituko dut aber instalakuntza hauek deskubritzen eta hurrengora arte. Aio, aio! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.